Sukaldaritza eta modu orokorrabian esan da, ostalaritza tresna eraldatzaile moduan planteatzen ditu ondorengo minututan izpide izango dugun proiektuak. Planteau bakarrik ez, hori hala izan dadin lanian be badabiltza, proiektuaren bultako bultzatzaileak eta parte hartzaileak, eta honen inguruan gehiago jakiteko, Bastida Akademiak arrasaten dagoen egoitzara etorri gara. Esan dako moduan proiektu honek 3 bultzatzaile ditu eta horretako biren ordezkarixekin gauz momentu honetan, Amaia Agirre, Auzolan Fundazioko kudeatzailea eta Xabi Arnaiz, Bastida Akademiako zuzendarixa. Esan dugu, ezta? Proiektu honek sukaldaritza, inklusiba, zaurgarritasun egoeran dauzenei laguntzia helburu dakon proiektu hau, hainbat eragileen artean zabiltzea martxan jartzen, abiapuntua baina, zein ja, nondik sortzen da, ez, ideia hau? Gure kasuan abiapuntua izan zen geure sorrera, Auzolan Fundazioa 2021 sortu zen, eta argi zeukagun landu behar ginen erronka pertsonekin lotuta egon behar zela, ze geure sorrera eukita kontutan, 17 emakume ekintzaileak ausartak sukaldaritzan bitxartez, olako eraldaketa soziala lortu zebenez, gupe hor bultzatzen jarraitu behar genura argi zeukagun. Eta bide lagun topau ginen Bastida eta Xabier, eta zentzu hortan, eurek eskaini izozkuen, euren, ezagutza, ez da lakuntzak eta profesionaltasuna, hau dana, egia bihurtzeko, ez da? Hori da, Xabi, zezuek aurretik bazauken eskarmentua, olako ikastaroetan, ez da? Guia, goiezen ja urtetxo batzuk sukaldaritzako gaitasun ziurta grisak ematen. Eta, etorte jakunian Amaia proiektu honekin, bilatzen da biela proiektu, inserzio proiektu bat, nun sukaldaritzako formakuntza gure dituzten base moduan hartu, sortzen da erlazio bat oso erresa eta oso naturala dana, ez? Orduan, guia elkarrekin eratu Diputazioko programatan ja injazoko gune alako proiektu batzuk Sarea Fundazioarekin batera, eta ikusten dugu hau erlazio hiruron artean oso ondo fan aldala, ez? Azkenean dugu parte sozial bate Sarea Fundazioetatik, formakuntza guk erueten dugu, formakuntza teknikua, eta haurak parte enpresarial hori edo enpresan mundu hori zuzentzeko, ez? Eta holaxe sortzen da hiruhanka honek. Hori da, hiruhanka, hemen bi daukagulako, esandako moduan, Xabik esandako moduan, Sarea Fundazioa badauelako, ez da, proiektu honen barruan. Sukaldaritzak, ostalaritzak orokorren esan da, zertan lagundu aldau, ez? Aipatu duzuen inserzio horretan. Zertan zela... Azkenian ostalaritza egun jala urte batzuk ikusten da, ez dela inserzio altuko ambito bat, ez? Eta sukaldaritza ikusten da, azkenian espezializazio bide bat dana, ez? Orduan, jazten gare gaitasun ziurta grisak ematen sukaldaritza ambito honetan, eta ikusten duguna da, izugarrizko inserzio laborala daukaguna, ez? Orduan, hortan, horregatik espezializatzen gare hortan, horregatik azemen danok gure ikasleekin hemen sukaldaritzako zerak lanak itxen. Eta zer da ematen dana, alde teorikoa dako, alde praktikoa dako, horrei beriala ikusiko ditugu, baina zer da irakasten dana, ez? Ze materia zela irakasten da hori? Kasu honetan, Xabi da ditua, ez da? Bai daude organizatuta ikusten duzuen bezala, ordu praktikoak, ordu teorikoak, eta sukaldaritzako oinarriko ezagutzak jasotzen dira, ez da? Espezifikoki, eurek daukaten irakasleekin, materia eta desberdinak lantzen dituzte, elikagaien ziurtasuna, antolakuntza, eta hor segurren Xabierrek... Azkenien bilatzen dana asko, jakitzia haurak organizatzen sukalde baten, ez? Prolaborazio batzuk ikasten, zela konservau produktuak, eta gero, zerbitzu batzuk be zela eruen, zela aurrera atera, ez? Eta interesa piztu dau, ikusten dugu hemen badauzela ikasle batzuk, baina beste batzuk klase teorikoa jasotzen be badabiltz, ez da? Guztira 27 pertsona gaz momentu honetan proiektutan, bat Diputaziotik datorren proiektu hortatik, eta beste 12 Lanbidek diru laguntzen dagoen proiektu singularreko proiektuan. Eta bastante demanda aukitzen du, azkenian jentik ikusten du, bide bat dala lan mundura salto itxeko, gainera, badakizi Euskal Herri mailan, ostalaritzak xarma berezi badaukola, historia berezi badaukola, eta gainera daukogunean Auzolan moduko enpresa bat hemen apoiatzen, eta gainera da zela hemen gurekin ikusten dituztela proiektuan benetan da zela sartuta,
gisa esan oso motibazta ditugu ikasleak eta demanda asko eduki du. Bai, honek beste helduleku bat badako ze da, hemen ikasten dauena, gero praktikan jartzeko aukeria edukiko daue, besteak beste, lau kontratazio dauzlako zigurtatuta, ezta, proiektu honekin. Hori da. Programaren barruan bai daude eskaera batzu dela kontratazio horre bermatzea, gutxienez lau eta guk hortan konpromiso guztia lau pertsona jasotzeko geure zerbitzutara eta gero baita hori praktiken bitxartez ikusiko dugu aukera hori gehiago joan nahi aldan, ezta? Eta gu hortan oso ilusionatuta proiektuarekiko eta lehenengo urtea da eta espero hurrengo edizioetan ere apurka-apurka hau dana handitzen eta hasten laguntzea, ezta? Hori da, Xabi, zupe azpimarratzen zeben, ezta? Berezitasun eta garrantzia hori, nolabaita kontratazioak ziurtatuta egotiana. Bai, azkenean gaur egun, enpresa asko torte jaku esan sukaldarixa bide dituztela eta kamarairuek edo bidena bide dituztenak, baina askotan enpresa batek benetan sinatzia papel bat desan ez kontratatu ingo ditxula eta beregan hartzen dagoela ardura hori, gisa esan asko laguntzen dau eta ikasleak asko motibatzen dituzte, ikusitxe, halako enpresa bat halako konpromisu bat hartzeko prest dagoela hori laguntzeko eta ambito laboralera izantatzeko. Marta Perez, zuzaitugu, ikastaro honetako irakasleetako bat, klase teorikoa muten oin, ezta? Zuzabitzen irakusten? Oaintxe justo geren ikusten, abertze gertauko zen, sua pizten bazan sukaldean. Eta, jadakiten nola egin bardan, urarekin ez. Urarekin ez. Ikusi dugu gaina bideo bat, fridora bati botatzen zikotela olioa zeuken zeon piztuta, ura eta bum! Osea, badakize ja... Jadakite zer ez duten in behar. Hori, ordan ez da bakarrik zela prestatu gauzak, baizik eta sukalde bat zela kudeatu baita, Bai, dana, sukalde bat zela lan. Dana, eta baita nola jun behar dan sukaldea, jantzita, nola imar ditugun gauzak, eskua garbitu, ilea nola eraman behar dan dana irakusten dugu. Hasieratikan gero ia baita gero zerbitzatu eta nola jarri baita platerean. Pentsatzen dute zeuendako irakasle moan igual erronka bat izango dela, ze karo, batzuk igual sukaldaritzakin aurretik badaukain hartu emana, edo ohituta dauz etxean sukaldaritzan aritzera. Beste batzuk ez, horrek emungo da buru osten bat edo beste, ez? Bai, interesgarri da, baina gertatzen dena da, egiten duguna da, normalen banitalde egiten ditut eta nabaritzen dut zein dakin pixka gehiago, zein gutxiago, eta orduan bien edo hiruen artean konpentsatu egiten die. Eta baita hori lantzea beraien artean politika da. Eta trebiak dira edo, ez? Bai, jadare munduan sartzeko. Alizu hemen klaseak eskolak hartzen da bilenetako bat, zela doa, hemen ikastaroa? Oso ondo. Euskaraz badakigu pixka badakizula, pixka bat, baina erderaz jarrituko dugu Ali. Ikastaro hauekin aurretik, bazenekien kozinatzen, bazenuen sukaldearekin harremanik? Gutxi gora bera, nire etxean ibiltzen naiz sukaldean, baina ostalaritza sektorearen esperientzia handia dut. Ia 2 urtez lan egin nuen hotel batean, jatetxe batean, taberna batean, eta sukaldaritza ikasi nahi dut hori nire lanbide izateko. Nola doa ikastaroa? Ondo doa? Badabil laguntzen? Bai, gustura nabil eta posik etortzen naiz egunero. Igartzen duzu aurrera egiten zabiltzala? Bai, euskal sukaldaritzako gauzak ere banabil ikasten eta gehiago ikasi nahi dut. Aquí de cocina vasca y me encanta para aprender más. Efren, zu ere ikastorduaren erdian harrapatu zaitugu, nolatan animatu zinen ikastarora? Sukaldaritzak beti erakarri izan nau. Bastidan eginak ditut ikastaro batzuk, baina ez zidaten balio sustraitzearen konturako. Sustraitze sozio-formaziorako lege berriaren kontuak asko animatu ninduen eta hori izan da motiboetako bat. Igarri duzu ikasten ari zarela? Gehiegi, irakasle ona dugu. Gehiegi, irakaslea gorri jartzen da bil. Alde teorikoa, praktikoa, zer duzu gustukoa? Y la parte teórica, parte práctica, ¿qué es lo que te gusta más? Teoria ondo. Alde praktikoa apur bat erdipurdi, baina ondo. Jasangarritasuna, hornikuntza, ideiarik ere ez neukan elikagaien segurtasuna ikasi ditugu. Oso interesgarria izan da.
Esandako moduan, alde teorikoa eta alde praktikoa ditu proiektu honek, eta Sergio dabil momentu honetan sukaldeko lanetan, sukaldeko lan benetakotan, praktiketan. Sergio, kaixo? Konta iguzu, Sergio, zer ari zara egiten orain? Tipula bat zuestitzen ari naiz sukaldeko beste prozesu batean erabiltzeko. Ikastaroan hasi aurretik, bazeneukan harremanik sukaldaritzarekin, ostalaritzarekin? Ez, ikusita baneukan asko gustatzen zitzaidan sukalde kontuak ikustea, baina lehen aldia da horretan abilela eta gustatzen zait. Bestaldetik ikusten dena baino misterio handiagoa du, asko dago ikasteko? Bai, asko dago ikasteko, ikustetik esperimentatzera alde handia dago, prozesu asko daude. Zure bidea sukalde kontuetan ikusten duzu? Bai, gustatzen dabil eta etorkizunean sukaldaritzatik doan bidea egin nahi dut, behar bada horretan lan egin eta bizimodua ateratzeko. Sergio, utzi egiten zaitugu, ea zerbait erretzen den eta gure kulpagatik suspenditzen zaituzten. Muchas gracias, eskerrik asko.